from the cities and the communities across the world. I am honored to stand before this Congress as Mayor of Kochi, a city of India's southwest coast that joined the WHO Global Network for the Age-Friendly Cities and Communities. I speak today on behalf of 3.4 million citizens and in particular on behalf of the 16.5% of the Kochi people who are the aged.
Hola, buenos días. Egunon, hirugarren osoko bilkurara goaz, eta kide berriei ongi etorria eman eta sareen zabaltzeari buruz hitz egingo dugu. Hiri komunitate lagunkoiak ezaugarri desberdinak dauzkate, handiak, txikiak, batzuk itsasertzean daude, beste batzuk barrualdean, herrialde desberdinetan, hiriburu handiak hartzen dira bere baitan, aurkezpen batzuetan ikusi ditugu batzuk, baina baita ere badaude beste hiru txikiago batzuk. Costa Rica, adibidez, kantoiak deitzen dizkiegu, udalerri bat daukatenei adibidez. Kasu honetan, gakoa da ongi etorria ematea, kide berriei ongi etorria ematea, eta gaur ematen diegu lehenengo hiria daukaten herrialdei, India, badaukagu orain aurkezpen bat, eta gero ikusiko dugu beste herrialde bat esperientzia gehiagorekin. Osoko bilkura honetan hain zuzen, zera bilatzen dugu. Zubiak eraikitzea ezagutzat esperientziaren artean. Esperientzia asko dago, metatua, ponentzia desberdinetan ikusi dugun bezala. Eta gaur ere entzungo ditugu. Eta helburua da integratzaile berriei leku egitea jasangarritasunean, irisgarritasunean, ebaluaketa mediatikoan, eta baita ere belaunaldi arteko elkartasunean egiten ari garen lanaren berri ematea. Beraz, ja, ongi etorria ematen diot, Madama Ran doktoreari, esan bezala bera Indiatik dator, Kotxitik, Kotxi da Indiako lehenengo hiria iniziatiba honetan integratu dena, ongi etorri sarera, eta kontatuko dizuet, Madama Fregli iniziatibarekin bat egiten duela, eta orain azalduko digu hori zer den, eta erlazionatua dago Kotxiko udalerria buru duten proiektuekin, eta komunitate lagunkoiekin lanean ari dira, eta hiri honetarako honek garrantzi instituzionala dauka. Hirien sareko 8 alorretan egiten dute lan, eta hori importantea da horregatik sarea zabaltzea. Ongi etorri, beraz, Madama doktorea, aurrera nahi duzunean. Egunon guztioi, atsegin handia da hemen egotea. Nik hemen nago gure zonako erreginaren Kotxi hiriaren ordezkari bezala. Lan asko egin dugu Kotxin azkeneko 5-6 urteetan. Eta orain berriak gara sare honetan. Baina lehenengo gure alkatearen hitz batzuk entzungo ditugu. Minutu batzuk irauten ditu, gure alkateak grabatu duen bideoak, eta bideoa mesedez. Ordezkari, udal mailako liderrak, lankideak, mundu osoko komunitate
udalerrietako ordezkariak. Kotxeko idazkari bezala agurtzen dute batzarrao idiako itxasertzean, egoekialdean, Omoseko sarearekin bat egin zuena, hiri eta komunitate lagunkoiekin bat egin zuena. Gaur 3,4 milioi hiritarren izenean hitz egiten dizuet, eta berezeki Kotxiko biztanleen 60 urtetik gorako 16,5 pertsonen izenean. Ez da laguntza sozialaren onuradunen kategoria bat hori. Kotxeko udala badu posizionamentu dokumentu bat, kerala sartzarorako prestatua, eta horrek zuzenean eragin zuen bere momentuan. Eta funtsezko gutunak esaten du sartzeak ez dela bakarrik asistentzia sozial batean bihurtzeko lehentasuna duen kontua. Kotxi konprometituta dago proiektu berri bat gara, erabaki aukeratu duena norabide bat, eta benetan sarearen parte kontzientzia guztiarekin sartu gara. Honek posible egingo digulako norabide horri eustea, eskerrik asko. Hori izan da gure Kotxiko alkate Andrea mezu bidali diguna. Eta nik ere badaukat Kotxiko beste mezu bat. Kotxi izango dela hiri harreragilea gure zonako lehen erregio mailako harreragilea, eta guretzat bilera erregional horren harreragile izatea ohore bat da. Astera noa, hitz eginez gure bidaiari buruz, eta bere adierazpena irakurriko dizuet. Kotxi kongresu honetan ez dago bukatutako eredu bat bezala, baizik hiri konprometitu bezala. Eta konprometitu dugu pertsonen ongizatera, adineko pertsonen ongizatera eramango gaituen norabidean. Eta norabide horretan jarraituko dugu alderdi politiko guztien laguntzarekin, eta sinisturik zahartzaroak bihurtu behar duela indar iturri. Eta, beraz, begiratzen baldin badiogu Kotxiko hiriari zertaz ari gara. Bueno, ikusten dugu 3,4 milioi pertsona dauzka, eta ia 17%, biztanleen 17%, 60 urtetik gora dauzka. Kotxi elkartu zen sare globalera, Indiako lehen hiri bezala, eta Asiako ekialdeko bigarren hiri bezala. Kotxiko adineko pertsonak ez dira kategoria bat, ez da asistentzia sozialaren onuradun bezala ikusten, baizik gure gizartearen zati bat gehiago dira. Eta beraz, estrukturari erreparatzen diogunean, gu ez gatoz ona aurkezteko eta eraldaketa erabat osatu bat. Tentsio asko ari gara pasatzen transizio honetan, eta pentsatzen dut hori ezaguna egingo zaizuela askori. Milaka pertsona adineko dauzkagu, zerbitzu asko behar dituztenak, pentsioak, etxe bizitza eta abar. Eta ezin ditugu transferitu baliabide guztiak behar horietarako, baliabideak behar ditugulako, baita ere beste pertsona batzuen beharretarako. Baina dauzkagun konpromezuak ez dira negoziagarriak, bete behar dugu bete behar horiekin, eta publikoaren konfiantzari eutsi nahi diogu, eta hori oso zaila da. Baina frogatu behar dugu hiri eta komunitate lagunkoien sareak ez duela eskatzen eraldaketa bat egitea epe luzera, baizik lagundu egiten die hiriei prozesu honetan denborarekin nabigatzeko. Mundu guztiari arreta egin. Zer lortu dugu beraz Kotxin lortu dugu. Erantzun diogu tentsio horren aurrean. Ez baldintza onak iritsin zain egonez, baizik sortuz, eraikiz, ekosistema bat komunitatez komunitate. Non dauzkagun ikastetxeak, komunitate desberdinak. Eta horrela sustatzen dugu kirola aktiboa.
zahartzaro aktiboa, osasuna eta baita beste gai asko ere. Ikerketa egin dugu eta horrela daukagu lehenengo datu multza desagregatu bat adineko pertsonen beharrei buruzkoa. Baita ere argitaratu dugu zahartzaro marko bat eta honek politika aldaketa garrantzitsu bat dakar berarekin. Joan den hilean Karlako gobernuak erabaki zuen onartzea Indiako lehenengo saila adineko pertsonen ongizatera dedikatua. Gu guztiak sinisturik gaude, asistentzia sozial batetik joan behar dutela agenda ekonomikoaren parte importante bat osatzera. Alegia, politika guztien parte izan behar dute. Beraz, zein da gure konpromesua? Gure konpromesua alderdi politiko guztiak bat datoz konpromesu horrekin. Eta beraz, ez da gai politiko bat, baizik gai sozial baten da. Eta mundu guztia bat dator prozesu hau egitearekin. Ez da alderdi politikoen gai bat. Zentratu behar dugu funtzioetan. Prebentzioa ere estrategia bat izango da. Ez da karitate ekintza bat izango. Hori da egiten ari garen ikuspegi aldaketa. Gure pertsona adinekoen ongizatea zainduz, hau indar ekonomiko bilakatu dela. Hasi egin behar dugu, hori da garrantzitsuena. Garrantzitsuena hastea da. Gukona dakarzkigu gure lorpenak, orain arte egin lortu ditugun gauzak, baina badaukagu baita ere galdera bat areto honetarako. Sare honek nola gaitu ditzake hobeto udalerrietako liderreak zubi izan daitezen bere hiritarren ongizate beharren, eta zahartze osasungarri bateranzko aldaketa hori. Beraz, kotxik sareari eskatzen dio garatzeko laguntza mekanismo gehiago hiri berrietarako, kide berrietarako, transizioan dauden herrietarako, hazten ari diren herrientzako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, kotxi doktorea, eta seguru nago arrakasta handiak izango dituzuela zuen hirian. Orain, Elena del Barrio aurkezten dizuet, Espainiarra da. Berak esaten dit Madrildarra dela, baina hemen dago lanean Euskadi lagunkoian egiten du lan. Elena del Barrio, Euskadiko programa koordinatzen du 2012tik. Eta Donostia hiriaren diagnosiaren egilea da. Atzo, entzun genuen zelan egiten ari diren hiri honetan. Bizi kalitateak adineko pertsonak gaia landu du hemen Euskadin, parte hartze aktiboa nazioarte mailan eta soziologian lizentziatua da, gerontologia sozialean masterra, osasunean doktorea, eta lagunkoitza eta ongizatea dira bere lan gaiak. Eskerrik asko, egun on. Euskal sareari buruz hitz egin behar dizuet lehenik esan, zer esan nahi duen lagunkoia hitzak. Joan den astelehenean egin genuen tailer batean, komentatzen zuen lagunkoia, amigable da, euskeraz gurean, eta kontatuko dizuet gure ibilbide guztia, zer egiten ari garen. Nola definitu dezakegu ari zer den Euskadi lagunkoia. Lagunkoia
da mugimendu bat, sare bat, 80 udalerri daude, oraintxe bertan, Euskal Lurraldean, Euskadik 2 milioi pertsonatik gora dauzka, eta 24%, 75 urtetik gorakoa da. Euskadi da herrialde bat, 3 lurraldetan banatua, hor ikusten dituzue, 3 koloretan, Gipuzkoa, hemen gaude, Donostia du hiriburua, berdea Bizkaia da, Bilbo hiriburua, eta Araba da morea, Gasteiz du hiriburua, eta Araba da lurralde bat, 250 udalerri baino gehiagokoa, sarean 80 gaude, baina biztanlego zaharrena udalerri horietan, sarean parte hartzen duten udalerri horietan bizi dira, baina oraindik lan luze bat geratzen zaigu Euskadiko udalerri guztiak sarera biltzeko. Helburu orokorrenak bezala, hau da proiektu bat, ongizate gazteria eta Eusko Jaurlaritzaren erronka demografikoaren helburua da, Matia Institutoa da lideratzen duena, ni bertakoa naiz, eta parte hartu dudan saio askotan, esan da personak lortu behar dugula protagonistak izatea, beraien parte hartzea hiritar bezala bultzatu behar dela. Hori nahitaezkoa da udalerri hiri bat lagunkoia izan dadin. Guk lana egiten dugu 2012an hasita, eta geroztik baita ere biltzen ari gara ekintzak, badaukagu praktika honen sare bat, eta guretzat nahitaezkoa da baita ere eraikuntza kolektiboa, entzun dudan bezala beste sare askotan ere hori egiten baita. Adineko pertsonen parte hartzea, hiritarrak, udalak denak uztartzea oso gakoa da, baina baita ere beste eragile batzuen parte hartzea aurrerago esango dudan bezala. Saiatuko naiz, laburpen bat egiten gure denboran egin dugunarena. Esan bezala 2012an hasi ginen, naiz eta egia den lagunkoitzaren mugimendua lehentxoago hasi zen, atzo osoko bilkuran Eba ezagutu zenuten, bera da Donostia lagunkoiaren burua. Donostia izan zen hiri liderra, bere diagnosiarekin 2009an hasi zen, ondoren etorri ziren beste hiriburuak, baita ere Durango, Bizkaiko lurraldeko udalerri bat, eta baina 2012 geroztik, 2011an, Maite Santxok, Eusko Jaurlaritzarekin batera, diseinatu zituzten proposamen, estrategia berri bat, 2003a geroztik etzbaitzegoen zartzaroari buruzko euskal estrategia bat, eta hasi ziren gogoeta egiten edadin guztietzako lurralde baterantza abiatzeko, eta 2002an jarri zen abian Euskadi lagunkoia, horretarako bilera bat egin zen, eragile desberdinak deitu ziren, zaharren elkarteak, udalerriak eta mai gainean jarri zen beharra, hiri lagunkoi baterantze jo genezan, eta momentu horretan hasi zen Euskadi lagunkoia, egin genuen piloto bat lehenengo 2 urteetan, 13 udalerrirekin ikustiko duzue, urte bakoitzan jarri dudan zenbakiak adierazten digu, momentu hartan ze udalerri zeuden sarean sartuta. Piloto horren ondoren, baita ere, hasi ginen eraikitzen programa desberdinak, nik egin nuen egonaldi bat Nueva Yorken, eskalatxeri eskar, baita ere lagundu zidanan egonaldi bat egiten uda batean, eta baita ere lagunkoitzaren aldarri den hirietako batean egonan izan nintzen, ikusteko nola espazio publikoak importantea direna gure eguneroko bizitzan integratuta egon beharko lirateken, eta dendak baita ere, hortik hasi ginen, baita ere legado deitzen duguna, ondare ez materialarekin zerikusia dauka, eta 2015 urte garrantzitsua izan zen, orduan hasi bai ginen, Eusko Federpenekin hasi ginen lanean,
Euskal Lurraldeko adineko pertsonen sare osoa da, eta horra ginen lanean betiken gora ikerketa metodologia honetan parte hartzea sustatu, nola hiritarren parte hartzea sustatu, eta hortik aurrera ginen lanean ikusteko lan komunitarioa eta adineko pertsonak talde sustatzaile horietan nola uztartu. Eta programa osoaren oinarrian jarri genuen lehen espazio bat sortzea talde sustatzaileentzat 2016an, 36 udalerri ginen, urte horretan baita ere momentu importantea izan zen sarearentzat, Bizkaiak adin guztietarako lurraldea plana jarri zuelako abian, eta baita ere bat egin zuen mugimendu honekin, eta badauka estrategia propio bat, gainera kontatuko dizuet, badaukala grupo motore bat, adineko pertsonek lideratua, baita ere, hiriburuak sartu ziren momentua hartara arte era autonomoan jarraitzen zutelako, eta 2018an hasi ginen lurralde batzordetan biltzen, ja asko ginalako, orain urtero elkartzen gara, lurralde desberdinetan, udalerriak eta adineko pertsonak, talde sustatzaile horien ordezkari bezala, eta elkartzen gara elkarrezagutzeko, jakiteko ze behar dauzkaten, aurrera egiteko. 2020 urte polita izan zen, momentu hartan ja 75 udalerri ginen, eta momentu hartan, denoi eragintzigun, online hasi ginen lanean, eta inflexio puntu bat izan zen. Generaman ibilbide guztiaren ondoren hasi ginen, fase bakoitzerako giak eta garatzen, badibitzen adibidez, talde sustatzaile baten nola antolatu, eta martxan jarri genuen, formaziorako online plataforma bat ere sortu genuen, 2022an, 10 urte bete genituen, importante izan zen guretzat, eta urte horretatik aurrera, udal eta adineko pertsonak elkartzen ginen multzo horretan, batzorden bidez urteko erronka bat aukeratzen da, zeren lagunkoitza ikusi dugu zer dan, 8 alor zeuden, eta orduan urteko erronka jarri genuen, lehenengoa parte hartzea izan zen, 2024an bakardadeak izan zen gaia, eta orain 26an berrikuntza bezala daukagu, atzo onartu zen, Osasun OMSeko saregean afiliatu bezala onartua izan zen, gainera sarearen eragina eskatzen ari gara azterketa garrantzitsu baten bidez, adineko pertsone politiketan daukaten eraginaren bidetik, eta baita ere badaukagu Euskadi Lagunkoia berria bat, zeinetan ari garen lanean, ikuspegi berri batekin, eta batez ere ikusi nahirik nola aurrera egin, belaunaldi artekoak diren lurraldeetan. Nik banekarren erakusteko nola lan egiten dugun sarean maila desberdinetan, tokiko mailan nola den garrantzitsua, talde sustatzaile hauekin izatea udal mailan, asko lagundu zigun gauza bat izan zen, elkartu baino lehen udalerri batek nolabait adostasuna ematen dio, alderdi politikoek adostasuna ematen die bat egiteari mugimenduan, eta horrela naiz eta azkenean hiritarra da proiektuaren jarraikortasuna ikusten duenan, naiz eta aldaketa politikoak egon, baina horrela ere badaukagu konpromesu politikoa, noski lana egiten dugu gobernuz kanpoko erakundeekin, lurraldeetako batzordekin, Euskal Herri mailan, bakarrik utzi nahi nizkizuen erronka eta ikaskuntza batzuk guretzat hiritarren lidergotza nahitaezkoa da, aurrean dauzkagun errotetako batzuk dira anistasuna gehitzea, udalerrioetan parte hartzen duten pertsonen anistasuna ugaltzea,
saiore batzutan hitz egin da, nola dauden pertsona beste espazio batzuetan daudenak, bazterkeria jasan dezaketela eta bar, gobernantza lankidetzakoa oso garrantzitsua da, zeharkakotasuna garrantzitsua da, lanean ari gara, baina udalerri batzuetan zaila da lortzea zeharkako begirada horretara, eta guk noski lana egiten dugu metodologia oso malguarekin, udal guztietan, alde handiak daudelako beraien artean eta horrela evidentziak sortu behar ditugunen inguruan. Eta bukatzeko pertsona protagonista batzuen lekukotzak Amurriokoa esaten zigun zer esan den proiektu hau berarentzat, Maite Zabalak esaten du Bizkaiko talde traktorean dago, hemen ez dago ni izena, gu izena baizik da ez dago, Mikelek Azkoitiakoak esaten zigun, hau niretzat politika da, eta erantzunkizuna ere badaukagu hiritarrok. Eskerrik asko. Eskerrik asko Barrios doktoresa, orain Costa Ricako nire kide bat aurkeztuko dizuete, Rivera medikua zirujaua izan da, 40 urtez, familia eta komunitate medikua izan da, gaur egun Santa Ana kantoiko alkate ordea da, esperientzia zabala dauka lehen arretan, familia medikuntzan, Costa Ricako elkarte desberdinuetako kide da, nazioarteko kongresuetan parte hartu du, gestio publiko garrantzitsua dauka, udalerriko alkate orde den aldetik, eta garatu ditu zenbait proiektu, sartzea osasungarria, 3. adinekoekin lan egin du, eskerrik asko. Egunon guztioi, bezarkada bat, Costa Ricatik bizitza osoaren lurra, horrela ezagutzen gaituzte mundu osoan. 5 milioi pertsona gara, non bizi esperantza azken 25 urteetan, 60 urtetik 80 urtera igo da, zahartzen ari gara, 2005erako 6tik bat 65 urtetik gorakoa izango da, eta 2020larako 10tik 65 urtetik gora izango du. Beraz, arronka da zahartzaroarekin bizitzen ikastea. Eta Santanarakoaz, Santana hiriburutik 12 minutura dago, 65.000 biztanle gara, 61 kilometrotan, non 65.000 biztanle horietatik 10.000 jadinekoak dira. Gara tokiko gobernu bat, non betetzen dugun, 2022an sortu zen legea, 156 legea, adineko pertsenen babesa, bere eskubideak eta bete behar ditugu. Eta Costa Rica osotik 6 gara opandiz bulego bat daukagunak, adineko pertsonai atenditzeko bulego bat da hori, eta Costa Rican baita ere 30 hiri lagunkoi dauzkagu, eta Santana da horietako bat. Zeinetan badaukagun parke esklusibo bat, bakarrik adineko pertsonentzako disfrutarako. 3 parke daude Costa Rican eta Santanak dauka bat.
Santanak den ezaugarrietako bat da bere edertasun naturala, eraikuntza eta hemen ikusten dituzue aritzak eta energia eolikoa daukagu. Eta 1000 hiritar inguru dira adinekoak gure programekin lankidetzan ibiltzen direnak. Eta guztien izenak dakizkigu, zer gustatzen zaion, zer jartzen duen triste. Alegia pertsona bat da, ez da zenbaki bat, eta hori oso garrantzitsua da Santanako udalarentzat. Onuradun izatetik, orain protagonista izatera pasatu dira. Adineko pertsonaren protagonista izatera pasatu dira. 1500 pertsona edukitzera iritsi gara, zahartzaro aktiborako programa kantonalak garatu ziren, programak ebaluatu ziren, eta prozesu komunitarioen lidergotzaren buru jarri ziren, eta Santanako adineko pertsonek proposatu egiten dute, liderrak dira, erabakia egiten dute, beraien politiken protagonistak dira eta beraien esperientzia gure komunitatea eraldatzen ari da. Badauzkagu programak zeinetan aktiboki parte hartzen duten. Red de Cuido adibidez edo Manos y Mentes Activas, Consejo Municipal Mayor, aurrekontu parte hartzaileak 3 milioitik gora dauzkagu, esan bezala L'Encuentro parkea daukagu, tokiko gobernuak diseinatua, Merkado Abasto Solidario nora iristen diren ekoizle nekazari guztiak eta espazio bat daukate beraien produktuak eraman ditzaten. Eta badaukagu eguneko zentroa Sueños de Oro izenekoan non maitasun handiarekin errezebitzen ditugun. Hemen udal batzar bat non beraiek espazio bat okupatzen duten eta alkatea da buru, ni alkate ordea eta udal idazkaria. Eta entzun egiten ditugu, akordioak betetzen, onartzen dira eta bete egiten da. Ez da antzerkia, bizitza erreala da. Beraiek esaten dutena oso kontutan hartzen da. Adineko pertsonak dira, elkartzen direnak, adineko pertsonen urriaren bata Santanan oso egun berezia da. Jarduera asko burutzen dira, eta urte osoan zehar baina, urrian batez ere egiten dira era guztietako ekitaldi artistikoak eta abar. Baina hilabeteko egun osoetan 800 eta 1000 pertsona, adineko pertsona artean egoten dira parte hartzen guk proposatutako eztabaida eta lanetan. Santana zergatik da berezia. Badaukagu zaintzako sare bat, esku eta buru aktiboak, ikastaro libreak, tailerrak, heziketa mailakoak, giroak eta abar. Adinekoen kontseilua esan bezala, eguneko zentroa. Adinekoen kirole komite bat eta behar dutena praktikatzen dute beraien baldintza fisikoen arabera. Aurrekontu parte hartzailea 1800 milioikoa, parkea eta merkatua. Santanako gure zaharrek parte hartzen dute lideratu, erabaki egiten dute. 156 legea, opandiz legea daukagu, eta horren barruan egiten dira arrakala teknologikoaren kontrako lanak, zaintzailentzako ikastaroak, eta 10.349 legea dago, udal zergetatik salbuesten dituena,
pobrezian dauden pertsonak zergetatik kanpo uzten dira. Eta horrela hiri konpasibo edo errukior bilakatzen gara. Eta zein dira gure erronkak? Ekipo ebaluatzaile bat egitea. Adineko pertsona mentoreen edo bultzatzaileen sare bat egitea. Genero estereotipoak haustea. Liderren belaunaldi arteko erreleboa. Eta familia konprometituak baita ere. Eta honekin lortu familiek ulertzea zahartzaro osasungarriaren praktika onak eta zaintzetan beraien erantzunkizunaz jabetzea. Santana, el cantón que vibra daukagu liburua, gure postuan daukagu eta badauzkagu baita ere gozokiak ere argazkiak kontatu dizuedan guzti hau jasotzen dutenak eta baita bideo eder bat ere. Beraz, pasa zaitezte ikustera. Adineko pertsonek ez dute bakarrik behar entzunak izatea. Espazio behar dituzte erabakitzeko. Santa Anan uste dugu komunitate lagunkoi bat ez dela eraikitzen adineko pertsonentzat. Beraiekin eraikitzen da parte hartzen dutenean komunitateak inklusiboagoak direlako, indartsuagoak eta gizatarragoak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, doktora, aurkezpen honegatik eta azpimarratzeagatik Costa Ricak adineko pertsonentzako daukan legedia. Eta hori oso garrantzitsua da gure herrialdearentzat. Jarraian aurkezten dizuet. Aston Applewhite aurkezten dizuet, Estatu Batuarra da, nazioarteko adina, edadismoan, edadismoaren manifestuaren egilea da, eta Old School juben sortzailere bada. Bai, nazio batuen mailan ere protagonismo garrantzitsua dauka. Adineko pertsonen taldearen liderra da. Ongi etorri, doktoresa. Eskerrik asko, egun on guztioi. Hau da, dudariken gabe, nire lanbideko horerik handiena 50 sareko kide izendatua izana. Eta nik edadismoari buruzko kontzientzia edatu nahi dut. Hori da nire lana, eta oso pozinago gaur hemen egoteagatik. Onsek esaten du edadismoa alde guztietan dagoela. Eta eragin egiten digula, jaiotzen garenetik hiltzen garen arte, denoi eragiten digu, jaiotzen garenetik hiltzen garen arte, edadismoa toki guztietan dago. Beraz, pentsatu behar dugu, zergatik egiten dugu burruka prozesu horren kontra, edadismoa erabat integratua dago sistema guztietan elkarrizketa bat egiten dugunean, lanerako adibidez, adibidez, iragarpen bat, publizitaterako iragarpen bat egiten dugunean, guzti honek eragiten digu edadismoa, kostu handia dauka ekonomia globalak trilioiak galtzen ditu. Oso zaila da kalkulatzea, baina zifra oso zabala da. Edadismoak baita ere, gure osasuna kaltetzen du, gure bizitza laburtzen du horregatik, OMSek abian jarri du bere kanpaina globala 2021 edadismoaren kontra burruka egiteko. Kanpaina global horrek paraleloki funtzionatzen du hiri lagunkoien iniziatibarekin.
onartzen da diskriminazio adinagatik, arazo askorren oinarri bezala muga asko daude garraiorako adibidez. Badaude politika diskriminatzaileak eta guzti horrek esan nahi du aldaketa estrukturalak behar ditugula. Baita ere ingurunean aldaketak behar ditugu maila askotan, baita ere hiri ongi diseinatuek mugak eduki ditzakete. Jarrerak aldatu behar ditugu adineko pertsonen adin arazoaren aurrean. Horla politikak inklusiboagoak izango dira. Eta politika inklusiboak egiten baldin badugu, parte hartzeak gehitu egingo da eta hiriak lagunkoiagoak izango dira praktikan. Horregatik, horrela, hiriak barnetik ere sendotu egiten dira. Zartzaro on bat, sare sozial on baten da. Eta horregatik, OMSek uste du, hiri lagunkoietan, adin guztietako pertsonak ondo bizi daitezkela, aktiboak sentitzen direla. Horri buruz atzo hitz egin nuen atzo. Edadismoa tratatzeko aldaketak egin behar dira. Aldaketa posibleak eta aldaketa positiboak. Batzutan galdetzen dugu, zergatik ez dago bankurik hemen? Zergatik ez dago argirik hemen? Gauza hauek eta aldaketa hauek ez dira bakarrik onak adineko pertsonentzat, baizik pertsona guztientzat, baita atletek ere momenturen batean nunbait eseri behar dira. Hori orduan diseinu unibertsal baten kontua da. Aleskalatxek ez dioen bezala, bai, hiri bat adineko pertsonentzako lagunkoia baldin bada, adin guztientzako izango da lagunkoia. Zeren zahartzea ez da adineko pertsonei dagokien zerbait, baizik denoi dagokigu bizitzaren momentu batean. Jaiotzen garen momentutik gauzak aldatzen hasten dira. Zer gertatzen da? Elbarritasuna duten pertsonei laguntzen diegunean, pertsona elbarriek adin desberdin asko dauzkate, eta gu ere egongo gara ezinduak momenturen batean, eta guztia normalizatzen dugunean lagunkoiak izan behar dugu besteriken gabe, eta horretarako edadismoari aurre egin behar diogu modu implizitoan, esplizitoan ere. Gaitzea behar dugu, kapazitismoa deitzen denaren kontra burrukatu behar dugu, inklusioa maila guztietan behar dugu, espazioak behar ditugu, gaitasun eta adin desberdinetako pertsonak bizializateko, pakea behar dugu azpiegitura mailan baita ere. Pertsona askok badauzkate esperientziak belaunaldi arteko tasun hau elikatu dezaketenak, eta OMSek hain zuzen hori nahi du, honek ongizatea pertsona guztien osasuna hobetzen duelako. Abantaila asko daude guzti honetan. Gainera, gauzen ikuspegia aldatzen du. Gu beraiek ikuspegi hori deuseztatuz eta horrela elkartasuna garatzen da, eta hau da gure lerro estrategikoetako bat. Eta arazoak tratatu behar ditugu maila guztietan badaukagu, adimen artifiziala, ezegonkortasun politikoa eta bar. Arazo asko dauzkagu denok eragiten gaituztenak, beraz, ez dezagun edadismoaren arazo hau ahaztu, arazo handiagoak elkarrartuta gainditzeko traba baten delako. Edadismoaren arazoak gure bizitzetan integratuta daude, sakonki integratuak, sustraituak, beraz, mesedez, old school jaben sar zaitezte, web horri bat daukagu, honi buruzko informazio asko dago, jarduera asko burutzen ditugu, defentsa jarduerak, kanpainak, konbentzitzeko, kontzientzia sortarazteko gai hauen aurrean. Zentratzen gara edadismoan, noski, eta OMSen eskutik eta berari esker egiten dugu, argitalpen asko daude,
edadismoari buruzkoak, kanpainak antolatzen dira edadismoaren kontrakoak, eta hor daude gobernuz kanpoko erakundeak, gobernu zibileko pertsonak. Gure web horrian adibide asko aurkituko dituzue. Australian, iazko urriaren 9 jarri zerabian lehenengo mundu kanpaina edadismoaren kontra. Orain jarduera asko dauzkagu honen ingurukoak, tokiko gobernuak lanean ari dira esan dugun bezala. Eta ni Nueva Yorketik nator, ez nago arro Estatu Batuetakoa izatearekin, bai Nueva Yorkekoa izatearekin, baita ere kanpaina izugarri egin baita edadismoaren kontra. Arreta mediatikoa nahi dugu jendeak sare sozialetan edadismoaren kontra hitz egitea, estereotipoen kontra, eta noski nahi dugu edadismoa ikusgarria izatea eta publikoki aurre egin behar diogu honi. Eta ingelesa hitz egiten duen munduan gertatzen dira honetako arazo asko. Hizkuntza asko daudelako oraindik ahotsik ez daukatenak. Hitz asko daude, euskeraz, gazteleraz erabiltzen direnak, edadismoa hitza edo kontzeptua adierazteko hizkuntza horietara ere eraman behar dugu gure lana. Ez bakarrik ingelesera, gure helburua edadismoaren kontra lana egitea delako. Ni bezalako adineko pertsonentzat, gazteagoentzat, denontzat ona izango delako hor egingo dugun lana. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Applewhite doktoresa. Orain aurkezten dizuet Emily Kiuta, Singapurreko Unibertsitatetik dator, irakasle asoziatua da Singapurreko Unibertsitatean, eta alderdi oso interesgarri bat. Bera, arkitektua eta medikoa da. Berak, gerontologia ambientalaren gaian egiten du lan, ingurune fisiko eta zahartzaroa uztartzen ditu, 20 urte baino gehiago daramatza lanean, maestria bat eta doktoradutza bat dauzka arkitekturan, eta terapia baratzetako terapian. Ongi etorri, doktoresa. Eskerrik asko aurkezpen atsegin honegatik, eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Nere lana partekatu nahi dut hemen. Ni gobernu agentzia batetik nator, eta beraz nere esperientzia, nere ibilbidean, ikasketa ibilbidean zentratzea gustatzen zait. Gobernuz kanpoko erakunde batean hasi nintzen eta unibertsitatean bukatu nuen. Hasi nahiko nuke aurkezpena barkatu argazki honekin. 2011ko martxoaren 11an Japoniak lurrikara bat eta tsunami izugarri bat jasan zuen. Jende askok lagundu nahi izan zuen. Ni han egon nintzen 11 lurrikara eta gero 11 hilabetez, izan nuenean lagundu nuen, sentitu nuen zerbait egin beharra neukala. Eta adineko pertsonetan zentratzea pentsatu nuen. Eta kafetegi batean eseri ginen adineko pertsonekin, eta esan genuen zer egin dezakegu, eta esan ziguten. Oso pozik gaude, etxea daukagulako, elikagaiak dauzkagulako, eta oso pozik gaude, bizirik atera garelako. 11 hilabetez laguntza asko jaso dugu, oso gogorra izan da. Eta zer egin nahi dugu? Besten alde zerbait egin nahi dugu. Eta niri hori momentu oso interesgarria iruditu zitzaidan.
oso ondo erakusten du zer diren hiri lagunkoiak. Hiri lagunkoien ideia ondo erakusten du. Adineko pertsonek lagundu egin nahi zuten. Eta esan genuen, goazen belaunaldi gaztei laguntzera, eta sortu genuen talde hau, kafetegietan biltzen zen, inguru lagunkoia delako baitere, eta honek funtzionatzen daramatza 13 pertsona, adineko pertsonak dire, independienteak, gaztei, umei lagundu nahi dizkietenak, erakusteko nola bizitza hobeago bat. Eta hau, desastre batetik sortu zen. Hemen ikusten dugun bezala nodo komunitario baten daukagu. Erizaintzako Ameriketako elkarte baten laguntza jasotzen dugu eta proiektua zabaltzea erabaki genuen. Eta hemen ikusten dugu pixka bat proiektu txiki honen emaitza. Era honetako espazioak non adineko pertsonek ejerzizio egin dezaketen, bizkarra luzatu eta beraien indarra pixka bat landu. Era honetako espazioak diseinatu behar ditugu, azpiegitura fisikoa behar dugu, eta batzutan gauza hauek diseinatzen ditugunean pentsatzen dugu, pertsona adinekoi lagundu behar ditugula, baina ahazten zaigu pertsona horiek enpoderatzea. Beraien gaitasunetan konfiantza eduki behar dugu gure espazio publikoak diseinatzerakoan, eta espazio horiek behar ditugu gizarte irekiagoak lortzeko. Ni ez naiz Singapurrekoa, Japoniarra naiz, baina noski hemen gobernu mailako ordezkariak daude hemen, eta informazio asko eman ahalko dizue egin denarena. Baina nik Singapurren egindako erakutsi nahi dizuet. Ez orokorrean baizik nire ikuspegi pertsonaletik. Esan dut, adineko pertsonak hiritar aktibo bezala ikusi behar ditugula. Ez laguntza behar duten pertsona bezala. Hau aldatzen ari da, oraindik ez da bukatu prozesu hau guztia, baina elkarrizketa hau gertatzen ari da. Komunitatea azpiegituran da. Komunitateko edozein kidek sortu dezake azpiegitura bat eta horren parte izan. Uste dut, komunitatea ekosistema oso bat bezala ikusi behar dugula. Eta dudareiken gabe, hiri lagunkoiak dementziarekin behar dute, sistema oso implikatuta egotea ezin dugu zebrabide bate egin dementzia daukaten pertsonen modu globalean pentsatu behar dugu. Pertsonen mentalitate aldatu behar da, ze bestela ez delako ezer aldatuko. Garraio basamortuetatik pasatu behar dugu justiziara mugikortasun mailan gure hiriak, gure udalerriak dizatzeinerakoan mugikortasuna garrantzitsua da guztiontzat. Oraindik zeregin handia dago zentzu horretan. Ohartu behar dugu adineko pertsonak ez direla kategoria homogeneo bat, oso talde heterogeneoa da. Hori kontutan eduki behar dugu. Singapurren oso ondo diseinatu dugu densitatea. Densitatea handia negatibotzat jo da denbora luzez, baina densitatea baldin badaukazu, baita ere komunitateari hobeto zerbitu diezaiokezu. Gertutasuna dagoelako densitate txikiarekin, adibidez Japonian hori negatibotzat jotzen da. Baina beste era batera ere ikusi daiteke, identifikatu behar ditugu zeintzuk diren gure alderdi sendoak, eta baita ere pentsatu behar dugu zahartzarorako azpiegitura sozialean. Noski joan behar dugula haratago alde askotan eta bagoaz, gainera batez ere Japonian, Singapurren, batez ere azpiegitura sozialean, zahartzarorako azpiegitura sozialean zentratu behar dugu. Japonian, dendatxo txiki asko daude auzoetan. Japonian,
Bueno, denda txiki horietan erosi daitezke zumoak, behar duzun edozein gauza, eta zerbitzua oso gertukoa da. Bueno, hori oso positiboa da pertsonen eguneroko bizitzarako. Pentsatu behar dugu azpiegituran. Zahartzaroan dako diseinua oso garrantzitsua da eta zahartzaroa oso presente eduki behar da diseinuaren hasieratik. Politika ez da nahikoa ez baldin badago, kultur eraldaketa bat uste dut, hau oso garrantzitsua dela. Orain 2 urte, ikerketa zentro bat garatu nuen zahartzaro osasungarriari buruz. Hau posible izan zen, 89 urteko emakume baten donazio bati buruz. Inbertitu egin zuen, dirua irabazi eta gero donazio hori egin zuen. Eta esan zuen hau adineko pertsonentzat dedikatu nahi dut. Horrela, jarri zen martxan zentro hau pertsona bakar batek egiten duenak eraldaketak dakartz. Eta horrela ikusi behar da espazio hobetoen nola diseinatu. Osasun mentale osasunari begira lan egitea erabaki genuen eta dakigunetik ere irteten saiatu behar dugu. Etxe bizitza, adinekoentzako etxe bizitza, adibidez. Beste begirada batetik ikusi behar dugu. Ikusten ditugu hemen argazki desberdinak, egiten dugunaren argazki desberdinak. Beste era batera ulertu behar dugu irisgarritasunaren kontua. Neretzat hiri lagunkoi bat, hobetzen joan den kontzeptu bat da. Eta beste belaunaldiak inplikatu behar ditugu aurrera egiteko. Orain aurkezten dizuet Alex Kalatxe doktore horrela ezagutzenen dugu. Guretzat referente bat da. Lehenengo aurkeztu egin behar zaitut formalki. Rio de Janeiroko Unibertsitateko medikua da, osasun publikoan lizentziatua, Londreseko unibertsitatean, Oxfordetik doktorea, Brasilgo hainbat erakunderen presidentea da, zahartzaroarekin eta politika publikoekin erlazionaturikoak, OMS-eko kidea izan da, 10 urte baino gehiago zegontzen kargu horretan, zahartzaro aktiboa buruzko txosten bat egin zuen, OMS-en barruan 2002an aurkeztua Madrilen, hiri lagunkoien proiektua bultzatu du OMS-en eta 50 urte baino gehiago lanean zahartze poblazionalari buruzko ikerketa lanak egin ditu. Ongi etorria, doktore jauna. Eskerrik asko, Flor, eskerrik asko guztioi. Ni oso pozik nago 50 urte eta gero aktiboki parte hartuz prozesu horretan guztian, eta nigeri buruz jendeak askotan izaten zuen.
hiri lagunkoien aita nintzela esaten zuten, orain aitona naiz. Ez da ezer gertatzen, zeren hemen badaukadalako pertsona talde bat, oso lagunak denak, modu batera edo bestera, nire ibilbide profesionalaren parte direnak. Ni zahartzaroari buruz lanean hasi nintzenean, gogo askorekin sinisturik mende hau izango zela zahartzaroaren mendea. Eta jende asko ketzidan sinisten, baina hemen gaude. Jakinik, 21. mendearen ezaugarri funtsezkoenak bi alderdik demografiko izango direla. Bata zahartzaroa izango da, eta bestea urbanizazioa izango da. Gero eta gehiago sartuko dira pertsonak ingurune urbano batean. Hiriak prestatuta aldaude? Ez. Eta hori izan zen abia puntua 2005 hasteko Florrek esan duen horretan oinarrituta. Zahartze aktiboaren marko politikoa. Madrilen abian jarri genuen proiektua. Danok ari gara zahartzen, batzuk aurrerago, beste batzuk atzetik. Eta hori da lorpen sozial, azken 100 urtetako lorpen sozialik handiena. Kerala, zona pobre bat, baina hezkuntza oso ondo ezagutzen dut estatua. Eta ondo ezagutzen dut ze konpromesu daukan, eta izugarria da. Estatu hori naiz eta ez izan Indiako aberatzena, bera da, adierazle sozialik onenak erakusten dituena. Horrek esan nahi du lidergotza politikoa dagoela horren aurrean. Eta hori funtsezkoa da lortu den guztirako. Eta nik zure aurkezpenetik ateratzen dudan hitz bat da konpromesu politikoa funtsezkoa dena eta beharrezkoa planeatu dadin. Ez bakarrik oinarri kronologikoarekin, baizik estatu funtzionalarekin. Alegia gehien behar duen jendeari begiratu behartzaio. Eta ez hartu batez bestekoa. Zeren zuk desberdintasunak haunditu egingo dituzulako, zorionak. Gero, Elena maitea, nik oso oroitzapen onak dauzkat ona Euskal Herrira etortzen nintzenean, OMS-etik irten ondoren, bi herrialde jarri ziren buru laguntza emateko hiri lagunkoien proiektuak aurrera egin zezaten. Kanada eta Espainia barruan bereziki Euskal Herria. Eskerrik asko zorionak Matia Fundazioari eman didan laguntzagatik. Espero dut hemen presente egotea eta bertan egontzen lanean Elena. Fundazio horretan laguna handiak egin dituen beraiekin lanean. Eta lehenengo hiria Espainian bezarkatu zuena eta indarrean jarri duena, eta gero hori banatu egin zen, gure insertsoko Maite Santxoren zuzendaritzaren pean, agur bat, Maite, ez dakit hor zauden, baina zorionak eskerrik asko, zeren prozesua zabaltzeko zure lana funtsezkoa izan delako. Eta asko baita ere eskertzen diet, OMS-eko nire jarraitzailei. Mugimendu hau jarri baitute ardatz garrantzitsuenetako bat bezala. Eta horri esker ere hasi egin gara 1750 komunitate hiri dauzkagu tamaina guztietakoak, batez ere iparraldean. Gero komentatuko dut, baina eskerrik asko, zeren OMS-etik irten ondoren ahaztua izanen intekelako, baina irten nintzenean erabaki nuen Nueva Yorkera joatea. Banekielako
hiri handi metropolitar horretan gertatzen den guztiak oihartzuna daukalako. Eta artean ez zintudan ezagutzen Ashton, zure fama bai ezagutzen nuen. Ni medikuntzako akademian geratu nintzen Nueva Yorken, baina Bloomberg alkatearekin egin nuen lan. Hiri lagunko ongi eginak egiteko helburuetako bat da zorroztasun akademikoa, bestea da politikaren laguntza, baina ez da nahikoa. Kerala Euskal Herrian ere ikusi dugu gizarte zibilaren parte hartzea funtsezkoa dela. Zorroztasun zientifikoa behar dugu, akademikoa, ahalmen agintari publikoak behar ditugu, gizarte zibila behar dugu, bestela ez da posible aurrera egitea. Askotan errekursorik gabe, askotan lana eginaz pertsonen konpromesua dagoelako, eta pertsonak dira mugimenduaren simboloa. Hemen entzuten dugu zer nolako garrantzia dauken adineko pertsonen gauzak entzuteak. Horrela, hasi ginen, 34 hiritan metodologia berdinarekin, OMS-eren gida indarrean jartzeko. Artean ez geunden, ni jubilatu egin nintzelako, jubilatuta nago, 25 urte dira jubilatu nintzela. Ez du sekula lan gehiago egin, baina jubilatuta nago, 65 urtekin jubilatzea nahitaezkoa delako OMS-ekin, ez, 20 urte, ez dira 25, bai, badakit kontuak egiten ari zeratela, 81 bete behar ditut, eta hori funtsezkoa da. Eta aurrera jarraitu behar da, eta nik hemen, zui baimena eskatzen dizuet, Antonio Machadoren hitzak ekartzeko. Bidea eginez egiten da, eta danok ibiliaz, bide egiten ari diren guztiekin. Eta legatua ez da zukatzean uzten duzuna, baizik eraikitzen ari zarena, etorkizunean ospatua izateko. Nik badakit gutariko gehienak ez direla gogoratuak izango izenarekin, baina bai utzitako haziekin bizitzan zehar. Pasatu gaitezen Costa Ricara. Costa Rica da herrialde bat, baliabide gutxirekin, hezkuntza azpimarratzen zuen, eta gaur, badaukagu herrialde bat erraldoiaren parean pobreagoa, baina berdinagoa, eta osasun adierazle hobeak dauzka. Hori funtsezkoa da, konpromesu hori, zeren estatu batua bezalako herrialde bat, parte hartzea handia daukana, OMS-eren sare globalean, baina orain 50 urte, bizi esperantzarik altuena zeukan, eta gaur munduko rankinean 46. postuan dago, $6.000 gastatuz batez beste pertsonako osasunean. Baina atzean, utziaz, milioika pertsona, ez bakarrik Amerikarrak, baina hemen bai sartzen ditute emigranteak, kolore bat neri gustatzen etzaidana esaten dutenak, arrazakeria, sexismoa, baztertutako guztiak, eta atzera uzten badugu jende ezin dugu esan badaukagula hiri bat gizarte bat adineko pertsonekiko lagunkoia denik. Eta zorionak Singapurren, nik ezaguten nuen Singapur.
omusetik irten aurretik. Nik badakit Asian funtsezkoa dela Japonia eta bizi esperantzarik altuena dauka mundu guztian. Singapur nik ezagutu nuenean, adineko pertsona komunak engarbitzen, garraioa gidatzen edukitzen zituzten eguzki handiaren pean. Eta orain praktikan jartzen ari dena da, Saul Fundazioari esker, baina Japonia baita ere gaur garrantzitsua da bakardadeagatik. Eta ez baldin bat diogu bakardadeari burruka egiten, gizarte horretan milaka eta milaka pertsona hiltzen dira 60-80 urten ondoren, eta auzokideak dira usainarengatik. Eta esan behar da gizarte lagunkoiago bat behar dugula. Eta hemen bukatzen dut Astoni eskertuz. Nik hainbeste ikasi nuen zurekin, zure liburuari esker, Txerrox liburuari esker, baina giza pertsona bezala ere, beti presente gontzara nire ondoan, burrukatuz, Sale Gringronsen oroitzapenarekin, txapeldun bat izan zen, burrukal oso bat eraman zuen. Zahartzaroaren nazioarteko zentroaren eraikitzailea. Bukatzeko eskerrak zuetariko bakoitzari, eman didazuelako postpertsonala eraikitzen jarraitzeko mundu zuzenago bat, baina funtsezkoena da. Egin den mugimendu osoa, iparraldeko lorpenak, salbuespen gutxirekin da hemen daukagu, Costa Rica edo Kerala, Indiako lehenengoa, Ego Ameriketako hiri apur batzuk ere bai, baina ekintza demografikoa garbi daukat, hegoalde globalean emango dela. Adineko pertsonen 80 baino gehiago mende honen amaieran, hegoalde globalean egongo dira. Prestatu beharrean gaude, horregatik, harro nago, atzo, alkaten bileran entzun nuena gatik. Eta Sao Paulo izango delako urrengo kongresuaren egoitza eta zahartzaroaren jaba hegoalde globalerako abian jarriko delako. Aurrera goaz, eskerrik asko. Esperientzia oso interesgarriak, oso baliagarriak entzun ditugu. Eta honek erakusten ditugu, gauza hon asko egingo ditugula herrialde askotan. Galderen txanda irekiko dugu, 15 minutu dauzkagu. Beraz, mikrofonoa helaraziko diegu galderaren bat egin nahi dutenei. Okay. Aló. Bai, Catherine Perez naiz, eta zaintza paliatiboen nazioarteko erakundean lan egiten dut. Eskerrik asko zuen aurkezpenengatik. Nire galdera da. Ordezkariak dauzkagu, Costa Rica, India, Euskal Herrikoak eta abar, eta herrialde hauetan hitz egin duzue
hiri lagunkoien mugimenduaz, baina hiru toki horietan badago baita ere errukidun hiri bezala, eta uste dut Costa Rica bihurtu dela lehenengo errukidun herrialdea. Ze alde dago errukidun hiri eta hiri komunitate lagunkoien artean? Badago erlazio bat, Karela, da mugimendu honen egoitza, beraz, badago harreman hori elkar ezagutzen duzue? Egunon, bai, Costa Rican badaukagu ja hiri errukior bat, Cartown du izena, ikusten dut badakizula, eta badago proiektu nazional bat, abian jarri dena hiri errukior gehiago garatzeko, eta adineko zarraren eskutik dijoaz, eta baita ere adin guztiak hartzen ditu, zeren gauza da, maitasuna ematea, laguntza ematea, zemai osasun zirkunstantziatan laguntza ematea, pertsona horiei modu erruki horrean bihotzetik laguntzeko. Prozesu batean gaude, Costa Ricako hiri gehiago sar daitezen, helburua da herrialde errukior egitea. Horretan gaude, bide horretan gaude, eta adineko pertsonaren eskutik doa. Jenny Mendel, Londreseko University Collegekoa. Islarietako batzuk, adin guztietako pertsonei atenditzea hitz egin dute. Eta ikusi ditugun adibide askotakoek, zer pentsatzen dute adineko gazteagoek, zer pentsatzen dute adineko zaharragoei buruz egiten den planteamentua, eta zuei galdetzen dizuet, ze adinetan animatzen dira hobeto zahartzeko planteamentuak egiten az daitezen gazteagoak direnean ere. Indian, saiatzen gara, konexio hori egon dadin umetatik. Badaukagu programa bat, non umeek harremana eduki dezaketen adineko pertsonekin. Eta hori da programa bat, unibertsitateetan gizarte laneko sailetik garatzen dena, etortzen dira umeak, adineko pertsonekin kontaktua edukitzen dute, kontaktua daukate adineko pertsonekin, eztabaidetan parte hartu dezakete, bereien esperientziak ezagutu, yoga praktikatu dezakete elkarrekin, eta orduan belaunaldi arteko nahasketa bat, da hori ari gara bultzatzen, eta askotan haurtzaindegiak dauzkagu, adineko pertsonak bizi diren tokien ondoan, umetatik, umek jakin dezaten, zer den adineko pertsonak izatea. Euskal Herrian ere, dauzkagu, zenbait udalerri, hiri errukior sarean sartuta daudenak, eta interesgarria iruditzen zait baita ere, umeen adiskidetasun hirien mugimendua ere badago, eta urte honetatik, nik uste dut, hirien mugimendu hauen helburua da elkartzea zeren. Gai oso komunetan ari gara lanean, baina azkenik ez dira elkartzen, bakoitzak bere metodologiak, bere prozesuak dauzkate, guk esate baterako lagunkoia prozesuan esaten diguten Euskadi berria lagunkoian, bai, lanean hasi nahi dugu, noski, urte honetako lanean zentratu gara, noski, parte hartzean eta adineko pertsonen lidergoan.
Egia da, gure udalerri askotako taldeak belaunaldi artekoak dira, baina bai batu nahi dugu haurtzaroaren kide diren hiriak eta udalerri asko ari dire Euskal Herrian horretan lanean, eta baita hiritarren parte hartzea bultzatzen dute, beste adineko pertsona batzuena udalerrietan erabakiak hartzeko eta gobernantza lankidetza giro hori bultzatzea. Erronka hori importantea da. Hirietako mugimendu hauek elkartu egin beharko lirakete eta elkarrekin eraiki. Guk asko lan egiten dugu, adibidez, zaintzen alorrean eta Gipuzkoan badago mugimendu bat, ekosistemas lokales de cuidados izenburua duena, zaintzetan arreta jartzen duena, eta dudariken gabe, hau elkartu egin behar da, denak eduki dezala sinergia bat, ez ditzagun txanpiñoiak bakoitzak bere aldetik lana eginaz, azken helburua berdina da, baina egia da, ahalegin bat behar da, metodologia komun hori bultzatzeko gauza batzuk agian kanpoan uzteko, baina mugimendu eta iniziatiba hauek denak elkartzeko. Eskerrik asko. Bai, nik uste dut heziketa gai baten dela. Danok zahartuko garela Gaztetxotatik eta Costa Rican Santa Anan badaukagu urrezko ametsen zentroa. Eta bertan erlazionatzen dira egunero umeak adineko pertsonekin bizitza ematen diete. Umeek bizitza ematen diete adinekoz, eta hauek jakituria eta esperientzia ematen diete ume horioi. Nik uste dute adin goiztiarretatik hezkuntza kontua dela. Bi gauza azpimarratu nahiko nituzke, zure galderaren atzean ongi ezagutzen zaitut. Zaintza paliatiboekiko kezka dagoelako. Brasilen azterketa piloto bat egiten ari gara. Donok dakizue zer den nire Brasilgo nire portugesaren ekarpena. Hizkuntza universal baterako. Favela erruki horra. Milaka pertsona daudelako beraien bizitzaren amaieran ez daukatenak duintasun gutxieneko bat. Ezin gara lasai egon gugandik 800 metrora jakinda badagoela emakume bat favela batean Rosina hori, eta handik hiriko metro karraturik garestiena dago. Eta bestetik launaldi artekotasuna dago. Adineko pertsonak dauzkagu mugimenduak egiten ari direnak eta beti azpimarratu behar da, nahaztu egin behar direla. Eta adineko pertsonen ahotsak nahaztu egin behar dira, elkarrizketa ireki duin batean, zintzo batean. Nik beti errepikatzen dudalako, ongi sartu nahi baldin baduzu, azaitez ja, zenbat eta goizago hasi hobe, baina sekula ez da beranduegi. Oso azkar. Galdera, zer pentsatzen duten pertsona gazteagoek bizitza guztian zehar sartzen gara, baina uste dut auzitan jarri behar dugula alde guztietan sortzen den kontakizuna. Alegia, zaharrak gazteen onurak jasotzen ari direla. Ikuspegi etiko sozialetik ideia hori guztiz ekibokatua dago. Sekula ez jarri pertsona adinekoak gazten kontra ez jarri, beti izan da. Enfrentamentua gazteak pobren kontra. Bai, eskerrik asko aurkezpen hauengatik. Bai, izugarri gustatu zait, bai, hemenago Jaidi naiz Austriakoa. Ez daukate galdera bat, gehiago da komentario bat. Ez dakit
erantzun halko didazuen, baina mundu guztiak entzun du adineko pertsonen ahotsak entzun behar direla. Hori egin nuenen nik hor kanpoan protestan zeuden pertsonen gana zuzendu nintzen, eta eskatu zuten kongresu honetan hitz egin nahi zutela, eta esan zitzaien ezetz. Neri aukera ona iruditu zitzaidan adineko pertsonen ahotsak entzuteko. Bueno, esaten ari garena egin behar dugu baita. Bai, nik ere zerbait esan dezaket? Bai? Nik lan asko egiten dut belaunaldi artekotasunean 40 urtetan, eta gazteek, ni gazteago egin haute egunero. Kelgaitzekin hasi ginenean, 17 urtekin etortzen diren neskatilak dira, eskautak, baina nesketan, eta gero hasi ginen gurasoekin elkartzen, eta gurasoek ikusten induten lider bat bezala. Torduan hor pentsatu nuen, zergatik ez antolatu zerbait gazteek eta adineko pertsonek parte hartuko duten zerbaitetan. Ni hainbat elkartetako kidea naiz, eta kontatu diet, hemen kongresu honetan kontatu dut zer egiten dugun, eta kontatu dut, esan didate berein herrialdeetan gauza bere egiten saiatuko derela. Gu neskekin hasi ginen lanean, baina gero gurasoak konbidatzen hasi ginen, bileretara etor zitezen, eta galdetzen genien, ze behar dauzkazu, eta guraso batzuk informatika ikasi nahi zuten, eta informatikako ikastaroak antolatu genituen, eta gaztek informatikaz asko dakite, baina adineko pertsonek bizi esperientzia gehiago daukate eta bi gauzak uztartuta, orduan badaukagu aberastasun iturri garrantzitsu bat. Gero gure egiten genuenaren berri ematen genuen irratietan, egunkarietan, eta BBC-en Londresen, entzun zuen BBC-ek hori egingo genuela, eta grabatzera etorri ziren. Dokumental bat osatu zuten, giza osagaia dokumentala egin zuten, eta gazte eta adineko pertsonak bat elkarrengandik ikasten dutenak, hori izan zen gaia. Nik 77 urte dauzkat, baina askoz gazteagoa sentitzen naiz. Egunero lan egiten dudalako pertsonak gazteekin. Izugarria da, ze ez gara bakarrik enpoderatzen ari adineko pertsonak, baizik baita gazteak ere. Beraz, mundu guztia animatzen dut lana egitera, adin desberdinekin, gazteekin, zaharrekin lana egitera. Berdin dio ze jardueratan, izan daiteke informatika. Jarduera bat da gabonetarako dekorazioak egiteko, hori ere egin genuen. Eta baita ere produktu artisau produktuak egiten ditugu, iaz diru asko bildu genuen. Uste dut aukera asko daudela hor, eta eskerrik asko entzuteagatik. Bueno, eskerrik asko interbentzioengatik, denbora bukatu zaigu, galdera bat gehiago sartzen utziko duguan, bai, eskerrik asko. Pilar Monreal, Gironako Unibertsitatekoa, hiri lagunko inklusiboetan lanean ari gara, adineko pertsonentzat, eta esan nahi dut, proiektu honetan sartu dugula proiektu bat, zaintza paliatiboen proiektu bat, hiri erruki horren, guk hiri zaintzaileak deitzen dituegu, zaintzea gehiago gustatzen zait erruki horre izatearena baino, erruki horre kontzeptua, gehiago zalantzatan jartzen dut, baina esan nahi dut baita ere, gure proiektuan sartu dugula, ezagutzea ze iritzi daukaten, 65 urtetik gorakoak orain izango direnak, 50-65 urte arteko pertsonak hartu ditugu, galdetzeko nola ikusten duten hiria, ze hobekuntza behar ikusten dituzten. Bakarrik esan,
aipatu diren bigaiak lantzen ari garela Gironan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrak panelista guztioi. Eskerrik asko zuen lanagatik eta hor zaudeten noi. Eskerrik asko zuen ekarpenengatik. Costa Ricakoei OMS-ren bulegora edo maira hurbildu daitezela eskatzen diet orain. Eskerrik asko.